Bigarrengo maila hau, pixkat tokiko garapena edo eskualdeko garapena lotuta izangoa. Eta, bueno, nerea Beñatek ere biziola ere errekooperatiba esela izendatu zaituzte, orduan doblete, o ez tegin nola deitu. Bai, ni ere ados nago erekin. Orduan, bigarrengo maila hontan, eta pixkate atzo, bueno, itzein genunakin lotura inez, eta ez dizuete presioa sartu nahi, baina bai da egila atzo igual oso udal herri mailan gehatu ginela, batez ere udalgintza edo politika publikoaz hitzeiten jardun ginean, gero arratsaldeko dinamikan nolabait igual bai atea zan, eta tokiko garapena zer, tokiko garapena zenek, tokiko garapena nundik, non, ez, eta, bueno, hor, garapen agentziak gure maitan agertu zian, baina nik esango nuke publiko orokorrian, edo, bueno, osotasunean hitzeiten onginan ez, orduan irutze zait, ba, bueno, oso pertinentia dela gaur zubilon interbentzio hau, ez? Aurkezpen txiki bat ingo izu eta hau ere zuen deskribapenakin eta errekooperatiba moduan zuzenean galdereta sartuko gara, bale? Biziola kooperatibatik nerea etorri da gaur, Biziola kooperatiba 2021 batean abiatzeu bere bidia, Gipuzkoako Goierri eskualdean tokiko garapen ereduaren inguruko kezka zuten hainbat eragileren eskutik, bere eskualderako bestelako proposamen sozioekonomikoak bultzatzeko grinak batu zituen, bereziki bizitzarako ezinbestekoak diren eremuetan, ekonomia sozial eraldatzaileko proiektu konkretuak bultzatzeko asmoz. Biziolaren xede nagusia, Goierri burujabe, orekatuago eta iraunkorrago baten alde lan egitea da. Horretarako eremu ezberdinetan proiektu kooperatibo komunitario zehatzak sustatuz. Bereziki, elikadura burujabetzaren arloan ari dira lantzen, horretarako Lazkaon kokatuta dagoen Biziola denda eta Goierriko herri guztietan zerbitzua ematen duen banaketa sistema dauzkate. Eta azken urtetan, otordu herrikoiei ere ekin diete. Eta ja, azken esango nuke urte bete edo gutxiagoa, gero igual azalduko zu espazioan erosketa ere, baina energia komunitateetan, ekintzailetza sozialean ere, ja zidia bidea egiten. Hori Biziolan aurkezpena. Eta Lea Artibai Fundaziotik Janova. Lea Artibai Fundazioa bere eskualdean garapen ekonomikoa helburu duen irabazi asmorik gabeko fundazioa da. Patronatuan, eskualdean garapen ekonomikoan buru belarri lanean dabiltzan erakunde desberdina biltzen ditu, anitzak, gero gehiago zehaztuko du lankidetza hitz egiten dugunean. Misioa inguruko enpresa eguna berritzea da, martxan dauden enpresen lehiakortasunean eraginez eta jarduera eta lanpostu berria berritzaileak eta jasangarriak sustatuz, baina beti ere aukera berdintasuna eta kohesio soziala eta territoriala bermatuz. Fundazioen lan arloak dira ekintzailetza, talentua, industria, merkataritza, turismo ostalaritza eta tokiko garapena orokorrean. Eta hemen igual apunte txiki bat ere, horretaz gain, Lea Artibai Fundazioan eskualde mailako garapen ekonomikorako plan estrategikoan dinamizatzailea dela zehazki fundazioa. Eta azken aipamena, fundaziotako kidetako bat kooperatiben maila da, hau bai da nik uste Euskal Herriko eskualde gutxitan da ona, hori, kooperatiben maila da, eta 2017tik elkarrekin eskualdeko eraldaketa sozialerako proiektua garatzen nahi dira elkarlanean. Hori aurkezpen zabala, eta besteakin hastean bezala, zuzenean pixkate gobernantzaz, nola antolatze zehazten, zein dian eragile desberdin horien parte hartze maila, ekonomia feminista, eta bar, bale? Pixkat librean hori bakoitzak bost bat minutu inguru. Bai, denborarena, hain estres baten, hemen. 5 minututan dana. A ber, Biziola kooperatiba 2008 baten eratzen da formalki kooperatiba gisa, baina 2019 ingurun hasten geha ez, gure burue pentsatzen, eskualde mailako proiektua da, Goierrin kokatua, eta oso hasieratik izendatu dugu gure burua tokiko eragile sozioekonomiko bezala. Ez guk nahi gendun eskualdean bestelako ekonomia eredu bat bultzatu,
eta proiektu sozioekonomiko kooperatiboak martxan jarri, ez? Eta nik uste hori izan dela, ezakit ez, gero herri mugimenduarekin da herritarrekin elkarlanen noski, baina oso argi izan da, nolabait eskualdeko garapen sozioekonomikoan rol aktibo bat jokatzera getozela, ez? Irabazi asmorik gabeko kooperatiba integral bezala eratzen gea, eta 3 bazkidetza mota ditugu, bazkide erabiltzaileen barruan bereizten ditugu 2 bazkide mota, bat norbanako bazkidetzak, eta beste alde batetik bazkide juridikoak deitzen diegunak gu, baina, basikamente diala ekonomia sozial eraldatzaileko proiektu sozioekonomikoak eta gure kasuan eskualdeko ekoizleak, bazkide langileak eta bazkide laguntzaileak. Gaur egunen ia 500 bat bazkideen bueltan gea, asko da, baina ez da inbeste, eskualde dimensioko proiektu bat izan da, bakaiko arrok edo aginak portzentaien gu baino bazkidetza gehiago dituzte, ez? Guk abarkatu dezakegun biztanleria kontutan izan da, pendiente daukagu ere bigarren bazkidetza erronda bat guk ere oso nekatuta bukatu gendu bere momentuan, orduan saiatuko gea beste alegintxo bat egiten bazkidetza berrik sortzeko, erabaki almenari dagokionez, bazkide erabiltzaile norbanakoek 130%, juridikoek 130%, langileek 130% eta laguntzaileek 110%. Ahaztu zait esatea zeintzu dian bazkide laguntzaileek dia eskualdeko hainbat udal, elkarte, eskualdeko hainbat elkarte, eta gure kasuan eskualdeko kooperatiba industrialak batzen ditun Goilan Fundazioa ere daukagu bazkide laguntzaile bezala. Komunitatetik abiatzen dan proiektu bada gurea, erabat impulsoa, erabat herritarra dela esango genduke, ez? Pixka bat Goierrin garapen sozioekonomikoaren inguruko kezka zeukaten herritarre eta eragilek aktibatutakoa, baina oso bide lagundua ekonomia sozial eraldatzaileetan genbiltzan pertsonengandik, ez? Bada oso herritar eta komunitatea, baina ekonomia sozialeko proiektuok bide laguntza potente bat egin diogu proiektuari, gutzako komunitatearen, biziola sortzen da komunitate bat artikulatzeko, komunitatea, ekonomia soziala eta tokiko garapena. Egia da, bazkiden da komunitatearen parte hartzea oso aldakorra izan dela, ez, gure ibilbidean, momentu batzutan oso indartsu eta potentea, hasierako momentuetan, eraikinean obra egin du momentutan, guk komunitatea eta bazkideak deitzen ditugunean erantzun egiten dute, obra egin dunen 100 lagunetik bueltan ibilizien egunero lanean, gero beste etapatxo bat eduki dugu apalaldiagoa, lotuta hein handi batean, baina ez bereziki ere hainbat gauza profesionalizatu ditugu, lantalde bat dao, eta iruditzen zait horre erronka bat daukagula, ez, nola uztartzen dugu lan profesionala, lan duina, lanaren buru jabetza logika, baina bazkide komunitate aktibo bat, eta hau ez da ezer berria, ulertzen dut, herri mugimenduetan, euskalgintzan, eta barretan pasatzen den beste zerbait badala, eta hor gabiltza momentu hontan ez, berriro ere bazkideen parte hartzea indartzeko aleginak egiten, eta pixka bat biziolan ekarpen egiteko moduei forma eman nahian. Ze uste dugu hori importantea dela, ez? Badagolako jendea ekarpen egin nahi duna eta laneako pres da ona, baina batzutan ez balin badaukagu zertan lagundu konkretu bat mai gainean, eta gero gu batzutan eguneroko nitxotzen geha, eta gero eske jende badaukagu laneako prest. Goazen hori antolatzea, hor gabiltza, hori ere udazkenerako. Eta gero hori, demora asko jaten nahi naiz, ez? 5 langile momentu hontan soilik bazkidea dan langile bat, eta lanaren buru jabetzarena ikasten da eraikitzen. Langile gaude, bakoitzak ibilbide ezberdina izan du eta lan enpleguarekin harreman ezberdina
ere, eta, bueno, pues horrez, pixka lanaren burujabetza, proiektuaren burujabetza eta bideragarritasun, bizigarritasun hori ere nola eraikitzen dugun talde bezala. Azkar, ikuspegi feminista eta antiarrazista. Teorian ikuspegian, bai. Praktiketan nekezago. Biak, esango genuke ikuspegi feministarena estandarrenak dian eremuetan errex, errektore kontseilua parekatua da, kooperatibako lehendakaria emakumea da, asko zaintzen dugu ere, ohiko egiturek formalismoetan egiten duten guzti hori bai noski, gure praktiketan hainbat gauzetan ahalegin handia egiten ari gea, baina egia da adibidez prebiziolatik martxan jarri ditugun proiektu konkretuetan genero impactoa eta abar, hortxe ditugula pendientez, gero aipatuko dugu erreleboarena, adibidez lehen sektorean erreleboa lantzen ari gea, 3 ekoizle berri ditugu eskualdean, 3 gizonezkoak dira. Ez da, olako gauzatan badaukagu kontzientzia eta begirada bat, baina, ikasteko oindik desente, eta gero oindik erabat artikulatu gabe eskualdeko koordinadora feministakin edo mugimendu feministarekin hartu eman jarraitu bat. Baina hau ere ez da erresa. Oso militantea den espazio bat da, eta biziolak jarduera sozioekonomiko bat duen einean, batzutan herri mugimendu militantzia eta jarduera sozioekonomikoa. Eta dialogoa ez da hain erresa. Eta uste, horre erronka. Eta ikuspegi antiarrazista, oroar ez daude biziolan, gerturatu diak proiektu konkretu batzun bitartez, eta berriro ere truke txoko bat eduki gendun, bigarren eskuko arroparekin, da bestelako gauza batzukin, erabiltzaile logikan gutxi gerturatu dia oso kostientea gea kriston erronka daukagula, eta bestea izan dalen aipatu dezuna, gauza badala erabiltzaile bezala, eta beste badala biziolako edo lantaldean, edo gobernantza egituretan, edo talde eragilean, eta abarrez. Iaz Gualdetiko fabrikako saioren bat ingen duen eskualdean, importantea izan zen, eskualdeko migrazio gaietan dabiltzan eragile batzuekin saretuta gaude, baina oraindik ez dugu inkorporatu ondo, praktika ez, beste jatorri batzuetako jendea gure proiektuan, erronka. Oso ondo, Nerea, gero kenduko izut minutu batzuk, baina ondo, pertinente esan. Janua, berdinen, galdera berdinakin. Eskerrik asko, egunon. Orduan, Nina Torre Lehartu Bai Fundazioaren ordezkari bezala, fundazioa kokatzen da, fundazioa egoitza daka Markinan, aipatu bihar gure eskualdiak osatzen duela 12 udalerrik, eta 12 udalerri horietatik irudiala esan daigun handixenak, Ondarru, Markina eta Lekeitxio, alde batetik dakaula Kostia, Ondarru eta Lekeitxiokin, eta bestiak izango liak beste udalerrixak, oherrixak, txikixak eta barnealdekuak, guztira 26.000 biztanle ez gehi iristen, esan daigun oso eskualde txikixa dela, eta, esan deten bezala, egoitza dakau Markinan, baina herri guzti hauei, saiatzen gara, garapen sozioekonomikoan eragitzen. Kokatzen gea berrikuntza gunean, Markinan bertan dakau eraikina, eta gea 16 langile, finkuak, 3 gizonezko eta 13 emakumezko. Eta, gure, esan dugun patronatuan, alde batetik dakau Lehartu Bai ikastetxia, esan bihar bere sasoian fundazioa sortu zela ikastetxetikan, bai hau da Markinan bertan dauan FP zentru bat, eta badaka bai batxiergoa, prestakuntza zikloak eta ez arautu ere bai, formakuntza ematen dugu bai eskualdeko enpresai eta bai langabezian dauan nahi, langabezian dozen nahi, eta bertatik sortu zen fundazioa 2002an, bai.
Horrez gain, badakau baitxa ere, eskualdian zentro teknologiko bat. Eta beha da Lehartiker, eta da bi arlotan espezializaute esan daigun. Alde batetik material arluan, polimeruen arluan, espreski, eta beste alde batetik elikagai arluan. Eta honek itxen dugu ikerketa espezializatua, eta baitxa ere enpresai transferentzia esan daigun. Gero beste alde batetik dakau landagarapen elkartia, eta hau ere gure patronokidia da, eta honek pixkat eskualdiaren, esan daigun landa ere muaren garapena arduratzen da, eta eurakin elkarlanian eskuz esku ibiltzen geha. Gero gure beste bidelagun importante bada kooperatiba maila elkartia, eta esan daigun elkarte hau gurekin dagoala elkarlanian 2003-tikan, eta hasiera baten gurekin batein zoala kooperatiba berrixen sorreran bultzada bat emateko. Ze ez dizuet esan, gu hasieratik esan dut bezala ikastetxetikan sortuak izan ginen, eta erozein eredu juridikoko proiektuai laguntzen dixeu, edo babesa ematen dixeu, baina bai dakau beria da berezi isa, edo esan daigun beti eukideu presente, kooperatiba gintza bultzatzia. Orduan sorreratikan fundazioa horretan da helburu belarri, eta bere sasoian, hurbildu ginen baitxa ere eskualdeko kooperatiba industrialeta, eta eskatu ginen euren babesa lanbide honetan, ekimen honetan, eta bat egin zeuen. Orduan horrezkeo gurekin batea bide lagundia. Orduan, 2003-tikan eurak fondo bat, 2008an elkarte bezala egituratu zen, fondo bat eratu zen, eta fondo hori erabiltzen da batez ere sortzen dian kooperatiba berrixai hasierako inbertzio planetan laguntzeko. Horretaz gain baitxa ere, antolatzen ditu pixkat kooperatiba gintzan zabalkundeako saioak edo sentsibilizazio jardunaldiak eta horri biltzen geha. Kooperatiba mailak 2017an inzoan olako hausnarketa momentu bat izan zen, eta ikusirikan pixkat lan hildo hori oso finkatuta zauala, eta pixkat maixan kidien artian zauan konfiantzean kontutan hartuta, erabaki izan beste urratz bat ematia, eta beste eraldaketa sozialeko proiektu bat martxan jartzia, eta arrezkeo proiektu bat dakaude lantzen pixkat talentua, eskualdeko talentua, bertan talentua daka 3 lan hildo, sortu, mantendu eta erakartzeko. Orduan, batez ere, talentua sortu arluan gabiz eskualdeko ikastetxe guztixekin, gaztiekin, gaztiak eta ingaztiak, dakau urtean ziar ekintza ezberdinak eramaten ditu ekintzen panel badakau, eta panel horren bidez, saiatzen geha hori, eskualdekotasuna lantzen, arrotasuna lantzen, kooperatiba gintza, pixkador sensibilizatzen, enpresatara, kooperatibetara hurbilpena, pixkat estemak lantzen, eta, holako gauzatxuak eitzen, eta, horretat gabiz, bi lan hildorre jorratzen, bai, kooperatiba sorrera, eta bai, talentuan gai honekin gabiz ordutikan. Esan bihar, maixa osatzen deuela, eskualdeko 5 enpresa industrialek, eta nahiz da eskualdeko ez esan Maier ere Busturialdekoa izan da bertan dauala, eta hori, ordutikan gurekin dala bide lagun. Gero, mai honetaz gain, baitxa ere dakau patronatuan alkatian forua, eta hemen sartzen dira, 12 udal lauetako alkatien ordezkaritza. Dakau patronatuko kide bezala, baitxa ere Bizkaia sortaldeko industrialdea, hor esplilur da baskide nagusia, eta patronatuan baitxa ere do langileen ordezkaritza. Hola, do pixkat konfiguratuta patronatua, eta esan daigun, fundazioa pribatua da, baina horre publiko-pribatuaren arteko horika bat bilatuaz eta elkarlanea joaz. Hola gabiz. Hor, Janoak ere urrengoan zehatzeko, baina pixkat hemen igual komunitatean garrantzi hori azpimarratzeko edo, nik uste igual zuen kasuan aipatu ezute ikastetxe izan da, nola baita abia puntu edo beharra igual detektatu duna, aipatu dituzu gaztiak, askotan igual hemen astu zaigu batzutan eta errelegoa zitzeten eganean hori dana, eta lan desiragarrietan ere. Pixkat galdera da, ikastetxea zarago eskualdeko igual beste kolektibo batzuk ere
barnebiltzaia edo oso sozioekonomikoa mugatu zazte, udalak aipatu dituzu bai, baino, aber komunitateako lotura hori geixoa jundan edo ez, edo igual proiektu zehat batzu dazkasun, baina pixkat bigarrengo galderakin ere lotzen nahi naiz, Proiektu zehatzetan igual bai, baina geixo mugatu gehagu, igual, sozioekonomiara, bai. Bale, ez, horrekin aprobetxatzeko igual, ez dakit bukatu ezun lehendabizikoakin, bale. Igual ekonomia feministana eta hori... Bai, bueno, hor batez ere gut txertatzen dugu, saiatzen geha txertatzen, martxan jartzen ditugun programetan, begirada hori eukitzen, eta baina gola ekintza konkretun bat, ez, osean, ez esan bai dakau sensibilidadia, eta saiatzen geha presente izaten, eta hor lan eitzen. Ados, bigarrengo galdera, gauza batzukola, pista batzun nik uste gako batzu botaitu zuela, gainera zuen aurkezpenean eta goen azaldu zuen guztian argiki, bai posizionatu zehazte azkenean tokiko garapena egiteko edo tokiko sozioekonomiarako eragile batzuk zehaztela, janoa zuk ere, baina kooperatiben mai hori ere aipatu ezu, baina galdera bizkatorti dijoa, ez? Kooperatibismotik, batez ere iguale tokiko ekonomia hortan, ze ekarpen iteun iguale kooperatibismoak edo nunda hon indargune hori, ez? Igual aurreko beste bi ponentetan komunitatean indarra jarri dugu, moen pixka bat hori kooperatibismoan, edo ekonomia sozialean, edo ekonomia sozial eraldatzaile hortatik, ez? Tokiko garapenai zer emate, pixkate ja saldu ezue, baina beste gako batzuk ematea hausartza lemazazte, zuen esperientzitik, martxan dazka zuen proiektutatik ere, bai praktikoki edo politikoki edo zuen hildotik. Bueno, esan bihar eskualdia ekarpena handixea itzen diola. Azkenian gu badakau hor kooperatiba maila bultzatutako proiektuen sare bat ere bai, eta horrek esan daigun garapen ekonomikoan zer esan handixa daka, eskualdea begira. Gutxu gora beraz zenbakitan edo esana, eta atzo igual botazioan Kataluniakoak etorri ziren, zifra botazituen bakarrak igual Kataluniakoa, pixkatola dia, hori ere esan behar deu. Kooperatiba maila... Baina, egila da, baina hemen ere batzutan, pixkat behar deu impactua eta... Kooperatiba maila bultzatutako proiektua eta bat kooperatiba inguru izan dira, baina, komentau bakarrikan ez dela Lehartibairen kooperatiba sorrera hori bultzatu, baizik eta gure lan ere muak kasu honetan, eskualdian Lehartibaiz gain, baitxa ere ingurune hurbileko eskualdiak ere batzen ditugula. Orduan Lehartibaiz gain, bai lan eitzen deu Durangaldea, Debabarrena eta Busturialdearekin. Eta bertan tokian tokiko garapen eragileekin dakau harreman zuzena eta lankidetza, ze gu bezala eskualde horietan badaka tokian tokixean bado bere garapen agentzia esan daigun, eta kooperatiba sorreran esan daigun, gu pixkat eitzen duguna da, beuron lan hori babestu edo reforza elkarlanian garatzen dugu. Orduan eremua zabaltzen da. Eremua zabaltzezu eta galdera, eta gero janereakin pasako naiz, zuek zabalpen hortako edo elkarlan hortako igual esan irutze zaitzuek dakazuela igual beste kokapen eraldatzaileago bat edo tokiko garapenana, Durangaldea edo Debabarrena zoaztenean, artikulazio hontan badao eskualde batetik bestea pixua, saretze hortan ze estrategia, neoliberala da, zuena pixkat gehiago gailentzea zuek urbildu zinazten behaiek, agustet interesatzen zaigula askoi jakiteko nundik jo, zeleno beinaten momentu baten komentatu du ez, orokorrian, esan dezu, Euskal Herri guztian dagoen tokiko garapena neoliberala. Bueno, hemen igual beste adibide bada honez, aprobetxatuko deu. Bueno, nola lankidetza hortan uste interesatzen zaigula hemen gauden askoi, hori nola ite dezuen, ez? Edo nundik abitu zan, nundik ez zailtasun. Lankidetza hori guk proposatutakoa izan zan batez ere, sasoi hartan hasi ginean gu honetan, esan daigun, ez hau igual kooperatiba gintza esan horren beste bultzatzen 2002 edo 2003, eta guk hasieratik hasi ginen ez honetan Eusko Jaurlaritzakin bai horre egin itxun bilera batzuk, eta pixkat ere muak edo zehaztu genitxun, bakoitzak igual nun eragin altzoan.
Eta horren arira, guk pixkat izendatu ginu zen edo, esan duten eremu hori. Eta hori dalata, pixkat agentzia hauetara hurbildu ginen, igual beurak etzakaten esan digun sensibilitate hori, edo etzakaten zeuen lan arlo hori lan zen geixen bat. Orduan pixkat gehu izan ginen hurbildu ginenak, eta arrez geho, etxen ditugu elkarrekin gauzak, esan digun kooperatiba dintzan arluan, eremu horiek pixkat sensibilizatzeko eta horrera egiteko. Eskerrik asko Nerea, gai berdinekin, tokiko garapena, eta lehen esan duen bezala, igual Janoak bai esan du 2002tik, ondo apuntatu bali maet, horrek emateu kasi 23 urteko hilbide bat, eta, geho zenbakiak eta ikusita, hor dago emaitza ere eta impactua. Zuek Nerea hilbide gutxiokin, baina nola posizionatzen zehazten ere, garrantzitsua da, tokiko garapen hortan. Gu, tokiko garapena egiteko sortu ginen, komunitatearen beharrak eta herritarren beharrak jaso, eta hoiei proiektu sozioekonomiko konkretuekin erantzuteko asmoz, ekonomia egiteko, ekonomia sozial eraldatzailea egiteko asmoz sortu ginen. Egie da, tokiko garapeneko eragileekin harreman goraberatsua izan degula, eskualdeko garapen agentzia, landa garapen agentziarekin. Gu ez ginen sortu alegindu ginen ikuspegi hau egituretara ekartzen, parte hartzen, lankidetza zubiak eraikitzen. Momentu hartan gu sortu ginenean etzan modurik egon, orduan erabaki gendun. Komunitatearekin eta ekonomia sozial eraldatzaileko eragileekin abituko gea. Esan ez, hiruko hortan, eskualdeko hainbat udalen babesa ere izan gendun, baina etzeon moduik, hasiera hartan etzeon moduik. Ingo deguna da, gu gurera, badaukago herritar multzo importante bat, gaude laneako pres garen jende multzo bat, eta honekin abituko gea, ez? Guk ardura, lehen beinatek aipatzen zenez, hiruko hortan kooperatibismoa operatiban edo ejekutore. Guk pixkat gure buru hola ikusten dugu, trakzio lana ingo duen eragile bat bezala, proiektuak aterako dituna, kooperatibak sortuko dituna, eta guk pixkat rol hori hartze erabaki dugu zailtasun askorekin. Eta, ibilbide laburra daukagu, erronka handia hartuko dugu gure gain, zenbakiana esan dezute guain hartuko dut, 500.000 euro inguruko fakturazioa, 500.000 inguruko fakturazioa edo negozio volumena iaz. Honek suposatzen duen guztiarekin, iazko urrian eraikina Biziola fabrika kokatua dagoen eraikina erosi gendun, 700.000 euroko erosketa bat COP57 esker, ez da horre zaik, eta gaitasuna euki dugu gauza hauek aurrea ateatzeko. Honek ez do esan nahi, momentu batzutan ez danik pixkat bide bakartia, oain gaude, bai komunitateak babestuta, baina, eta gero uste eta hor galdera dagoela, ez pixka bat erakunde publikoekin. Moztu merko du, porque bai goaz lusatzen, baina ez dakitzein da honemen... Bale, lotuko danak. Lotu eta gero azkenengo... Urrengo galdera ere pixka bat... Erreleboanakin eta lotuta... Bai, dana bukatukoet interbentzio berdinen, baina luzatzen bali naiz esan. Ez pixka bat erakunde publikoekin elkarlan honetan zen momentutan gauden, eta politika publiko bereziak beharrote ditugun, impulsoa... Guk hiruko hortan sinisten dugu. Hiru hanka horiek eta uste dugu eredua hori izan behar dela. Egia da, gure kasuan, Biziolaren kasuan, gehien kostatzen ari zaiguna hanka publikoa izan dela. Oain harreman batzuk goxatu eta gertuatu dira, baina, hendi edo ez da hola erabatez atsegina dan hartu eman bat, guk jarraituko dugu eskualdeko hanka publikoa interpelatzen, baliabide ekonomikoak eskatzen ere, esan nahizu, ze uste torre korapilo bat badaukagula ere ez, batzutan ez, eske pribatuak zeate, pribatuak ez gea.
Gea, komunitatetik sortutako irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat. Eta ekarpen bat egiten nahi gea eskualdeari. Eta ekarpen hori egiteko autofinantziaketan eta gauza askotan ahalegin handiak egiten ari gea, baino baliabide publikoak borrokatuko ditugu. Gureak ere badialako, eta gu ere ekarpen bat egiten nahi gehalako. Eta egia da, momentu batzutan hor korapilo handia sortzen zaigula. Beste zenbat egituretara bideratzen da arlo publikotik dirua, hainbeste begiratu gabe eta miatu gabe, eta begiratu behar da eta miatu behar da, hortan erabat ados nao, baina bai da, hori, ez dirua noa da, proiektu sozioekonomikoak, gea. Soldatak ordaindu nahi ditugu, klaro, eta gure ekoizlei dirua iristea nahi dugu, klaro, ekonomia egitera etorri gea, eta arlo publikoarekin gure kasuan hori kostatzen nahi zaigun zerbait da. Eta erreleboarena, zuzenean. Erreleboarena gure kasuan, hasiera baten bereziki lehen sektorearen erreleboarekin, kezka horrekin ere abitu ginen erreleboan gaia, elikadura burujabetzako proiektu asmo nagusia izan da eskualdean ekoizle berriak instauratu alizateko baldintzak sortzea kolektiboki eta babestuta, esaten dut, klaro, nahi dugu erreleboa, eta zenek nahi duen izan, baserritar nekazari, eta ze kondizio sortzen ditugun, errelebo hori emateko, eskaintza edo eskaria trakzionatu dugu dendaren bitartez, ortorduen bitartez, eta pixka bat, babes kolektibo horrekin, baldintzak sortzen laguntzeko eskualdean ekoizle berriak egoteko. Biziola den da banaketa sistema martxan jarri gendunetik ez soilik biziolari esker, baina bai biziolak asko babestuta 3 ekoizle gehiago ditugu eskualdean, eta oso pozik gaude honekin. Lehen esan dedan bezala, 3 ekoizle berri, 3 gizonezkoak. Horre ere, erronkatxoa ere begiratzeko. Eta gero lehen komertzioa, herri biziak, herri txikiak, egia da gure eskualde ezautzen dezuenentzako, badakizu herri txiki asko ditugula, askotan ja ostatu eta dendarik ez. Egia da banaketa sistemari lotuta horre guk bai eskaintzen degula zerbitzu bat, eskualdeko ekoizleen produktu guztia, herri txiki guztietara iristeko moduarekin, argilunak ditu banaketa sistemak, hori beste momenture batean igual landuko dugu, eta egia da, azkeneko saioetan bereziki tokiko komertzioaren gaia ere ateratzen nahi dela, zer nolako hartu eman tokiko komertzioarekin, herri ertainetan batzuk izten nahi die, erreleborik ez dago, zer rol jokatu beharko genduke hor biziola bezala, hori maigen gainean daukeune eztabaida bat da, baina momentu honetan hori pendienten zerrendan ere, zegia da, heldu beharko diogula, hartu beharko degula hori, baina lantaldea bosgean arren, lantaldea mugatua da, baliabideek mugatuk die, eta bueltaka gabiltz gaiari, komertzioekin harremana eta erreleboaren gaiari, baina momentuz ez daukagu proposamen konkreturik honen inguruan. Jano bazuk, heldu nebazu errelebotik eta atzea, edo, eta bukatzeko gehienez, hiru lau... Ez, beak, 3-4 minutu. Erreleboa ikolpeñaz. Gure kasuan bai da kezkatzen gaitxune gai bat eta ja lantzen nahi ganaz. Ikusten dugu erreleboan problematikia esan daigun sektore guztixetan gertatzen nahi dela. Adibidez, Lehartibairen kasuan industrian dakau hor nahiko industria heldua dana, eta jubilauko dianak identifikatuta ditugu 16 bat enpresa edo. Orduan hor bai gabiz, enpresa horien bai jabiak eta bai gerentzia arloan ere ikusten ongo diala jubilazioak. Orduan, oinorrekotza hori nola eraman aurrea, gabiz enpresekin elkarlanian, eta hor, de hecho, saiatzen gara aholkularitza bat ematen,
hor lan indeu mikekin Mondragoiko zentroarekin, eta badakau hor plan batero esan daigu metodologia bat garatuta, eta pixkat eitzen diguxeuna da, enpresai belaunaldi errelebo hortan planifikatzen lagundu, eta pixkat bide horrixa ero diseinatzen. Esan daigun errelebo hori, alik eta baldintza hobetuenan eman daixen. Orduan, bagabiz, industriarekin esan deten bezala, oinordekotza dela jabetzaren kasuan, gerentziaren kasuan, eta kasu askotan ikusten dugu baitxere, badozela igual enpresetan postu kritikuak ere, ja jubilatzen dianak, eta hor ere problematika hori ematen danak. Eta horretaz gain ikusten dugu, keskatzen gaitxun beste gai bada ere bai, enpresetan bazela, teknologia berria diala edo negozio ereduan aldaketak diala edo, baitxa ere jendia esan daigun, priskaten behar dela, hori ez, formatu, eta hor ere ikusten dugu langileen berkualifikazioan eta badauala zerreina, eta hori da beste kezka bat. Eta industriatik aparte baitxa ere, merkataritzan kasuan adibidez dakau programa bat, deitzen dela Pertsiana Zabalik, eta hemen ere saiatzen gai, esan dugun bezala, herrixetan merkatari asko potentiak zianak jubilatziar dia, eta horri irten bide bat emateko, dakau programa hori, eta saiatzen gea baitxa ere, igual jubilatzea dijoazen horrek, ekintzaietzako interesa euki aldeuen pertsonen bidez, relebo hori gauzatzen, eta horretarako dakau harreman zuzena lanbidekin, baitxa ere leharti ikastetxeekin behakin, ez arautuan eta adibidez edo elektrizitateko trebakuntzetzen dozenak, edo arraindegiko titulua ateatzen dozenak, eta olako jendiak identifikatuaz jubilatze diguazen negoziorik interesik euki badezakete, guk pixkat eitzen deguna da zubilan hori harremanetan jarri, eta hori aldala aurrera ematen lagundu. Horretan gabiz. Eta gero baitxa ere lehen sektoriakin lotuta, nekazaritza arluan, gure lankideak dian landagarapen elkartian ere kezka hori nabarixa da, eta arrantza kasuan ere bai, guk ondarru ere badakau da, zerrigatzen eman, adibidez landagarapenan kasuan ere badabilz lan hildo hori jorratzen, eta indeuena da oaintxe terreno bat hartu, eta asmua da terreno horretan gaztenek asarixak trebatu, eta pixkat hor denbora bat egin daixan, eta martxi hartu arte, eta nahiko ginuke gero gazte horrek etorkizunean jubilatzi ardian beste zerritxanan errelebo hori gauzatu, eta gero hori jangela kolektiboakin ere batu, eta ze hor badakau eskualdean ere bai adibidez, beko benta ikastetxea da jangela kolektibo bat, eta indala 10 urtetik ja, badabile bertako produktuak bertan jangelan sukaldatzen, eta bertako nekazarixak eta arrantzaliek eta harrapatutako arrainakin, eta hor nitzen da jangela hori, eta pixka nahiko ginuket dana lotu aldala. Eta bertan gelditzia. Eskerrik asko, nik apunte pilo batekin, nik uste duain kafian jarraituko deula danakin gehiago hitzeiten, eskerrik asko, eta gero datozen urrengo maiak elikadura eta zaintza da lagoratu, bale? Eskerrik asko biloi.